Prekarietate menstrualaz podcasteko 5. saiora. Gaurkoan hilerokoarekin lotutako osasun mentala eta fisikoa mahaigaineratuko ditugu. Gure gonbidatu bereziarekin, hementxeago, Enara Iruretagoiena. Kaixo, Lizar, egunon. Pozik. Berriz ere hementxe, hilerokoaz. Erran bezala, gaur prekarietate menstrualak dakartzan ondorio lazgarrienak salatuko ditugu. Hori izanen da helburua. Beraz, hasteko aipatu nola dagoen pixka bat osasun sistema hilerokoarekin lotuta. Baditugu oinazea honitz, badaude eritasunak baita ere hilerokoarekin lotuta. Eta ez dakit, era duinean tratatzen diren, badaude hutsuneak, zer duzu kontatzeko honen inguruan? Bueno, asko eta luze agian, ez? Lehenik eta behin hori esan aurreko atalean ikustut esan nuela, ez? Lehen ikerketak hilerokoaren inguruan, naiz hilerokoa, ez? Hasieratik existitzen den zerbait da, dela 30 urte inguru hasi zirela lehenbizikoak, ez? Pentsa zenbat belaunaldi inongo ikerketarek horren inguruan. Eta gaur egun oraindik ere, gutxi dira egiten diren ikerketak, eta horrek eramaten du prekarizazioa, komentatzen genuen ez, prekarietate menstruala, mina, hori ez, nolabaiteko gaitz pila bat, oraindik ez diren nahikoa ikertzen, ez? Eta, adibidez, guk beti aipatzen dugu, zergatik ikertzen dira beste gorputzaren fluxu denak, ez? Pixa, badakigu listua denak, eta hilerokoaren fluxua bera, oraindik ere, ez dauden analisi batzuek, non badakigu hainbat eta hainbat pista jaso ditzazkegula bakarrikan horren beak eta, analisiak eginda horren baitan asko izango genuke jakiteko, ez? Nolabait honen inguruan. Beraz, esan genezake, oraindik hutsune handia dagoela ikerketa mailan, eta, profesional eta, horrela orokorrean, desente, zaila da, ez? Ez da, oraindik ere nahi aina, beharko genuke askoz kasu gehiago egitea min horri, arreta gehiago eskaintzea, eta orduan, orokorrean gauza oraindik oso flojo dabil, asko dago egiteko, zentzu horretan, naiz eta, badauden ere bai erreferente handia, guretzako adibidez Karma Baljobet, Kataluniako ginekologo bat, bera oso aintzindaria gai guzti hauetan, eta asko ikertu du, osasun mailan ere asko sartu du gaia, ez? Eta, poliki bagoaz, baina oraindik, hori, min asko daukagu normalizatua, ez? Guk esaten dugu gara gorputzen min normalizatu kontzeptu bezala, direla min horiek, nolabait, esan dizutela normala da, eta orduan, zu bazoaz normalizatzen, ez? Eta emakumezkoen gorputzetan orokorrean min normalizatu pila bat ditugu. Gogorarazi behar dugu, adibidez, ez? Oso gauza niri bere momentuan inpaktu handia egin ziala, orokorrean odola analisietan bertan dauden parametroiek, ez? Nola egite dizuten kalkula, horiek diren gizon, cis, hetero baten baitako txuria, ez? Osea, daude gorputz zehatz baten baitan sortuak. Eta karo, gu, une oro, enkajatu behar dugu hor. Ez? Justo atzo entzuten nuen ere bai, ezagun bat esaten hori bera, zegoela ikerketa batean, sartua gorputzarekin zerikusia zuena, eta hilerokoa jetxi zitzaionez, atera zuten ikerketatik, ez? Osea, hau da pixka bat, oraindik gaur egun dagoen paradigma, dena linealtasun horren baitan ikertzen da, eta horrek azkenean esaten du, gure gorputzekin zerikusia duten, kontu denak alde batera daudela, ez direla nahiko ikertzen, eta berriz, mina handiak pareatzen ditu oraindik ere gaur egun. Beraz, ikerketa faltak ez du bermatzen adibidez diagnostiko azkar bat, edo bajez ari garenean ere ez dakit bermatzen diren hilerokoarekin lotuta dauden bajak. Hor zer gertatzen da, zergatik ez ditugu jasotzen hilerokoarekin lotutako bajak, behar dira, ez? Hori parte batetik ez, badago adibidez oso adierazgarria dena endometriosia diagnostikatzeko, ez? Media dago 8-10 urtetan. Pentsa 8-10 urte bueltak ematen jakin gabe zehazki zer duzun, ez? Hori bada, hori ikerketen falta, hori da adierazgarria, ez? Hilerokoa jarraitzen duela tabu bat izaten, bigarren mailako zerbait, naiz eta eragina handia duen gorputz askotan, ez? Hor beti topatzen ditugu bi aukera bakarrik, alde batetik antisorgailuak, edo ibuprofenoak, edo horrelakoak, ez? Orduan, hori dire, ez dago besterik nolabait. Eta hor, arazi behar dugu ere bai, antisorgailoen historia badaude artikulak kontatzen dutela oso modu interesgarrian eta eragina handia eta inpaktu handia duela, ez dizkigute esaten ze ondorio ditugun epe luzera antisorgailoak hartzen baldin baditugu, ez? Alde batetik ez da hilerokoa erregulatzen, hori dela, aipatzen den mitoetako batez, egiten duena da ovulazioa kendu,
osea, inhibitzen digu ovulazio, orduan ziklo guztia ez da egiten, mantentzen gera horrelako linealtasun hormonal batean, eta, eta gerora ere, berreskuratzeko gure ziklo hori, ez da egun batetik bestera, ez da? Orduan, hor ere bai, gaur egun dauden gauza guztiak, kimika, ez gaude noski kimikaren kontra, baina bai, jakin behar dugu zeintzuk diren bigarren mailako ondorio guzti horiek izango direla epe luzera. Eta bestalde, hori ibuprofeno edo horrelakoak minak entzeko hori da ematen diguten bakarra. Orduan horren aurrean, hemendikan ere deia, ez, hau guztia, bakoitza dagoen tokitik aldatzen juteko ze asko dago hori ikertzeko eta hobetzeko zentzu horretan, ez? Bai, agian, gero jendeak ere ez daki zer hartu behar duen minak entzeko, ez? Beti badakigu alternatiba ibuprofenoa dela, eta nik uste dut nire inguruan bederen horrela da, ez? Mina dozu ibuprofenoa. Ez dakit jendeak ere badakien ze alternatiba dauden honentzat. Ez daude alternatiba asko, alternatiba da sistema borrokatzea, ez? Hori da alternatiba eta autodefensa feminista, eta ondaz hitz egitea eta aikartzen ari garen guztia, ez? Maiontara, hori bada alternatiba bat, zegero besteak diren nolabait, badaude lotuak privilegioekin, ez? Batzuk posible dute deskantzatu, batzuk posible dute infusio hartu goxito mantitakin sofan, batzuk joan daitezke akupuntura saioetara adibidez, badakigula kasu batzuetan ongi funtzionatzen duela, baina beste batzuek ez? Orduan hau ere bai, ezin dugu ahaztu norbanako bezala egin dezakeguna noski marabillaz, hemen ez dugu nahi inork sufritzea, eta gero goazen ere bai ikustera berriz ere nola sistema horrek egiten duen talka gure gorputzean, ez? Lehen galdetzen zenean ere bajen inguruan, eta Espainiako estatuan badago baja menstruala hartzeko aukera, ez? Baina askotan gertatzen da, baja hori, zure jefeak jakingo duela, medikuak inkluso jarri dezakela zalantzan, ez? Falta da kultura guzti hori non zu joaten altzera lasai, baja hori hartzera. Baina, gaur egun existitzen da, eta badakigu ez dela erabiltzen ari asko, esaten dudan, tabu kultural, askotan berriz ere da, esatea, ezke daukat min eta berriz ere besteak jartzea zalantzan, baina benetan hainbeste mina duzu, ez? Ze daukagu errotua, oso errotua, denak, nik uste dut oraindik inkluso zuen belaunaldikoak ez, ibuprofeno itira. Eta daukazu mina, eta hori da normala, ze pasatzen zitzen zure amonari, neri, eta belaunaldi errepikatzen goazen zerbait, baina mina, aurrak oso horrexulertzu dute beti saietan, balima daukazu pixa egiterakoan mina, zoaz medikura, eta egite dizkizute beharraina froga min horik entzeko. Berdina izan barko lukilekoak, ez? Bada prozesu fisiologiko bat oso antzekoa, prozesu bat gorputzekoa, eta, en cambio, daukaguna da sistema bat, esaten duguna ez, hartu pilula, zoaz hor zure bakardadean isolatuta zure minarekin, eta hau hori ez, guretzat oso oraindik ere, oso adierazgarria da, min normalizatu hauek, nola gainera bizitzen ditugu lotxarekin, kulparekin, eskein gu zerbait gaizki, eske daukat nire feminitatearekin arazo bat, horrelako oso kritika gara kontu hauekin, ze pentsatzen dugu, norbanako bezala egin dezakegula, baina hemen aldaketa komunitarioan egingo dugula, eta sistema irauli izan dela. Bai, hor sartzen da baita ere osasun mentala, ez? Aipatu duzu, nola kostatzen den onartzea hilerokoa daukagula, mina dugula, kostatzen da erratea edo onartzea ez garela gai zerbait egiteko hilerokoa daukagulako, nola bizitzen ditugu hilerokoak osasun mentalarekin lotuta? Oraindik ere zailago ez da, badakigu osasun mentala, oraindik gure gizartean badela gauza bat, poliki goazen ulertzen, ez? Denak ez dugula bizitza berdin prozesatzen, hau guztia. Orduan, niretzako beti niri gustatzen zait komentatzea osasun mentalari dagokionez, oraindik ere medikuntza hegemonikoan, medikuntza logopatikoan badagoela sindrome premenstrual izena duen, sindrome baten deskripzioa nolabait, eta sindrome honek barnebiltzen ditu 200 sintoma, Lizar, 200. Ez? Orduan, zu balen bazoaz, aurre hilerokoaren fasean, zaudela triste, zaudela deprimitua, zaudela kriston bajoiakin negar, hori dena dago jasoa. Ez? Orduan, euneko ustutzela, 60 baino gehiago pairatzen dugu sindrome premenstruala, niretzako hau izan zen, hombre, igual, ez gaude gaizki, igual begiratzen gaituzten begi horiek gaizki daude, ez? Niri hori iruditzen zait oso adierazgarria ikusteko oraindik ere, berriz ez, fase hontan, aurre hilerokoaren fase hontan, gure gorputzak sortzen du progesterona. Hau da hormona bat dela lasaigarria. Uzten balin badiogu gorputzari, egingo duena da hauek
pan, amaitzen diren lorazepam, makizu diazepam, guzti hauek bezala gure gorputzak modu organikoan naturalean sortzen duen hormona. Horan, karo, ni balin manago lasaitasun maila horrekin, baina kanpoan, ari bat esaten, bu, imaginatu, zelako talka egiten dugun, ez? Orduan, hori, pentsa dezakegu asko, gorputz askok, aurreilerokoan fase hortan bizitzen daudela. Nola ez du eragin gorrek tristura, haserrea, ez? Guretzat fase hori urte askoz ikertu ostean, eta bueno, nik bereziki oso hasi nintzenean honekin, orain dela ja 10 urte, oso harreman txarra neukan fase honekin, zen negar egiten nuen pila bat aldiro, eta ez nekien ze pasatzen zitzaidan. Jakin nuen arte, beste batzuk ere egiten zutela negar, eta negola erua, ez? Erika Irustak askotan esaten duen bezala, ziklikoa naizela. Ordan hori berriz, hori beste modu batean ulertzea, ikustea hor, dagoela kriston aukera barnera juteko, egiteko introspekzio lan, lasaitzeko, ez? Da, atzo esaten genuen ere, ez? Superbotere bat, guretzat gainera fase honek bereziki, jonek beti aipatzen du egiten duela zaintza basatia. Ez da fase honetan zaudela sensibleago baizik, eta fase honek ez dizu gezurrik esango. Beste momentu batean, igual, harreman batean, esan dezakezu, bueno, vale, pues ongi gaude, venga. Baina, momentu hortan, agertuko da egia. Eta orduan, zaintzen gaitu, ez? Oso modu, basati batean... Egia da, fase honetan, azaleratzen direla pentsamenduak baita ere, ez da tristura bakarrik dira, hausnarketa pila bat, eta nik enuen lotua inoiz, hilerokoak ekartzen altzituenik pentsamenduak baita ere. Hori izan zen eretzat deskubrimendu bat, bai. Hori da, oso fase sakona da. Orduan, usten balin badiogu, usten balin badigute, ez? Sakontasun horretara joatea, momentu zoragarria pintatzeko, ezakit, bakoitzak bere barnelanak bere moduan egiteko, ez? Hor dago, hizkuntza oso bat, dago barneko guzti hori plazaratzeko aukera. Baina berriz, ez balin badaukagu tokirik, ez balin badaukagu konplizerik, ezin balin badiogu lagun bati kontatu, ezin balin badiogu ontaz hitz egin, horre guztiak min handia eragiten du. Pilatzen da, ez? Pilatzen da, maila mentalean, hasten gara hori pentsatzen, ez gaudela ongi, ez? Gero hori askotan gertatzen da, ja jetxi zaitileko, hau bain naiz ni. Ez dezaunaztu, 4 fase horietakoak bagarela eta bakoitzak baduela zer ekarri. Eta, nire ustez, bereziki fase horrek asko dauka ekartzeko gaur egongo sistema iraultzeko. Buelta hori mateko fase horrek badauka kriston boterea. Orduan, hori deituko diogu sindrome bat, ez? 200 sintoma barne biltzen dituenak, hori da, osasun mentala nola dagoen kokatua hilerokoaren baitan ere. Bikain. Orain pasako gara pixka bat politikara edo mundua ulertzen saiatzera. Azalduko diguzu zer neurri dauden orain indarrean hilerokoak lasaiago bizitzea bermatzen dutenak? Bai. Badago neurri bat guretzat pozgarria dena, naizta badakigun ez dela guztia, eta honekin ez dugula guztia lortuko, baina, Espainian estatuan badaukagu hori 01/2023ko lege organikoa, non jasotzen dire beste gauza batzuen artean eskubide menstruala. Guretzat, aragorputzentzat urte asko, ez? Daramagun honetan ja guztiarekin bueltaka, bada marko bat, non, esaten gabiltzan guzti hau kokatzen da legearen baitan, ez? Eta, lege honek beste hainbat gauzan artean ekartzen ditu atzo aurreko saioetan aipatzen genituen nolabait zutabe hauek, ez? Direla alde batetikan doakotasuna produktuetan edo bideo hori, bereziki hor doakotasuna gizarte zentruetan, espetxetan, eskoletan, badaude toki batzuek, non ja, gaur egun, egoten altziren, ez? Hemen bertan, gure baiaran, guk baditugu identifikatuak, joateko poliki-poliki kanpainak egiten, eta bermatzen, jaisten bali mazaizu hilerokoa momentu batean, eta zaude, irungo ezaki zertokian, zu jakite, badakin don dauden, hemen konpresak ez da, jun, eta lasai erren, hartu, bestalde komunena komentatzen genuen ere bai, ez? Ura xaboia komun publikoak, festetako komunak, hor, baditu hain balderro, ez? Nolabait, ze, klaro, legeak badakigu egiten direla, baina gero komunitate kasu honetan, komunitate autonomo bakoitzak dauka horren implementaziorako egin behar hori, ez? Orduan, joango gera hor, poliki-poliki alduguna egiten, hori komunak esaten nuen ura, eta azkenekoa informazioa, ez? Adin guztietako emakumen eska eguteroarekin jaio direnentzako informazio benetazkoa jarraikortasun baduena, ez? Hori, esaten genuna, prekarietate eta prekarizazio menstrual hauek ekiditek. Orduan, lege hori existitzen da, guretzako esan bezala, oraindik asko daukago egiteko, baina bai,
gonbidatzen dugu ere bai hemendikan, azkenen horrelako zerbait implementatzeko eta benetan egibilakatzeko gure lurraldeet, herri eta auzoetan behar dugu eragin kolektiboa. Honetan guk esaten dugu ez, eta gure lagunak implikazio bat dugunak gaude egiten, eta gero behar dugu bakoitza bere tokitik esatea, pues, begira, hemen ez daukagu kaxatxo bat, ez, konpresata eta poiekin, guk, justa horrekoan, BDS-kopeko gure bulegoan, egin genuen hori ere bai, pixkat, azteko, hau, nolabait normalizatzen, eta hori zen, betetzeko eta denak egoteko, pues hori ez, esaten genuna, pixka bat uteroak lasaiago, gai guzti hauek ikusgarri egiten, eta poliki pues ere ari gera, ez? Podcast honen bidez ere kapaka aztertzen, eta ikusten goazen moduan, badaude produktua, badaude faseak, kapa pila bat ditu gaiak bere horretan guretzako, honetan eretzat mundu ikuskera osoa da, ez? Ziklikotasunaren paradigma honetan, gogorarazten juteaz ez da ezer berria da, besterik gabe ahaztu dugun zerbait, oda, kapa guztietan badaukagu denak zer egin. Gizonezkoak barne, ez? Orduan, indar kolektibo hori behar dugu legea, kasu hontan legea edo egin dezakegun guzti hori egiteko. Neurri politikoa beharrezkoa da, baita beharrezkoa da implikazio soziala, eta zuk ze neurri jarriko zenuke orain indarrean, adibidez. Zein da ezin bertzekoena? Betetzekoak ja direnak, baina niretzako eta guretzat aurrak dire babestu behar dugun zerbait, guk aurretaz asko ikasten dugu, badaukate ez, oraindikan bizipoz bat, eta beraz, uste dugu beraien mundu alik eta xamurren egitea lehentasun bezala jarriko nuke, ez? Eta, aurrekoan hori egon ginen Eusko Jaurlaritzako estrategiako hontan, eta hor, aipatzen genuen, ez? Aurreko saiotako batean ere komentatzen nun, sexualitaterako ikasketa prozesua dena delakoa, ditzen diogun moduan, sexu hezkuntza, hau jarraikorra izatea, ez izatea, hori, saio puntuala, gai ezberdinen inguruan, baina hau egotea oso zeharka kurrikuluman, ez? Hezkuntza kurrikuluman, eta horrela aipatzen genuen eskola guztietan egotea aholkulari sexualitatearekin zerikusia duen aholkulari erreferentziazko pertsona bat aurra jakiteko nora jun. Aurrek, pues hori ez, ezin dugu guztia beraiengan jarri, noski, baina lortzen baldin badugu beraik beste imaginario xamurrago batzuek izatea, horrek eragin handia izango du. Helduok jarraitu behar dugu gure deserekitze eta gure errebisio eta dena delako lanketa guztia hauekin. Baina lehentasun bezala esango nuke hori eskolak bereziki, eskola guztiak izatea horrelako gai guzti hauen, bai ikusgarritasuna, bai erreferenteak, hori bai jarriko nuke alik eta azkarren. Eta erranduzu jarraiko hortasun bat egon behar dela. Egoten da etete bat, beraz, orain badago zerbait, baina zuk uste duzu ez dela bermatzen adibidez lehen hezkuntzako urte guztietan, gero DBH-era llegatzen ere hor beharrezkoa da jarraiko hortasun bat, eta ez dago. Badaude programak eta badaude saio solteak, baina, klaro, hau txertatzen ezen bitartean nolabait programan, hezkuntza programan, ez, izan da hor matematika bezain garrantzitsu, ze igual nik, orokorren ez gara gogoratzen zer diren integralak, edo nola egin integralak, ez, baina beti izango gara gizaki sexuatuak, ez, orduan hori nola ikasi, esaten genuna, denbora behar dugu, orduan, eteteak esan nahi dut zentzuan, orokorrean goaz ezitzaiak, ezkietza programak ditugunak edo, goaz egiten ditugu gure saioak, intentzi guztiarekin, irakasleak denak, baina gero goaz. Orduan, azkenean, hor pertsonal lan egiten duten pertsona guzti horiek, nolabait lanketa hauek egitea, gero beraiek bidelagun hori xamurrak, ez? Eta informazioarekin eta izatea, oso garrantzitsua ikusten dugu. Hurrengo saioan, askoz gehiago izanen dugu, eta imaginatuko dugu mundu bat, non hilerokoak lasai bizitzen diren. Eskerrik asko Ainara. Esker Lizar, plazer bat.